Kaixo, gaur iraiaren 30 ongi etorriak, hortziral honetan magazinera, gaurkoan Ander Perezekin eginen dugu elkarrizketatxo bat, bera bertso txapelketa nagusiko antolakuntzan ari da, eta jakingo duzuenez, orain aste honetan, ganden asteburuan zehazkiago, hasi ziren lehenengo saioak, lehenengo klasifikatoriak, eta asteburu honetan ere gehiago daude. Beraz guzti horretaz, eta aurtengo bertso txapelketa berezia solasteko, Anderrekin egonen gara, baina has gaitezen lehenik eta behin, betiko edukiekin. Hasteko efemerideak. Iraiaren 30 zen 1784an, Pariseko Asanblada Konstituziogilea disolbatu zen Maximilien Robespierre eta Jerome Petion kartzeleratuz. 1961ean, Kike Amonarriz, soziolinguista, humorista eta telebista aurkezle gipuzkoarra jaio zen. 2008an, Kataluniako parlamentuak estatutu berrirako proiektua onartu zuen, aldeko 120 botu eta kontrako 15 botorekin. Eta 2007an, Joe Mitty enpresari britaniarra eta Oxfamen sortzailea hil zen, 1919an sortu zen. Ea gaurko agendan zer dagoen? Gaur ostiralean, Non gogoa liburuaren aurkezpena Katakraken 7:00. Baitere, Altsasu, la dramatika errante antzerkia Atarrabiako kulturretxean 7:30. Non gogoa liburuaren bigarren aurkezpena Zibibox Kondestablen 8:00. Eta azkenik Euskabaret ibiltaria Geltokin 9:00. Ea egunkariek zer atera duten gaurko azaletan. Diario de Notiziasekin hasiko gara beti bezala lerroburu nagusian, Siemens Gamesak 1823 langile ditu Nafarroan eta 475 kaleratze iragarri ditu estatuan. Mundu osoan 27.000 langiletik gorako plantillarekin 2.900 lanpostu murriztuko ditu. Espainian, 5.097 lanpostu mantentzen ditu eta kaleratzegien izango dituen bigarren eremua izango da. Aurrekoaren arira Mikel Irujo kontseilariaren hitzak, foru gobernuak azken lana mantendu arte borrokatuko du. Argazki handi batean, Luis Garballo erakusketaren komisarioa, irudi batean aurrean eserita, eta titularrean, Alex Sankoren kartelak, gotorlekuko bolborategian diseinatzaile grafikoaren 41 lan daude, topaketen 50. urte urrenean. Albiste gehiago, Zarbixeko minbiziaren behaketak 2023tik 175.000 emakume baino gehiagori iritsiko zaie Nafarroan. Eta Nafarroak kudeatuko ditu estatuaren irizpidearekin Google eta Tobin tasak. Baitere Junts per Katek militantziari kontsultatuko dio bere jarraipena Kataluniako gobernuan. Eta Diario de Navarran, antxietatea eta aislamendua areagotu egin dira gazte nafarren artean pandemiaren ondoren, horixe jarri dute titularrean. Adituek aurren beldur eta ekintza obsesiboen gorakada nabarmentzen dute. Argazkian zenbait toreatzailea geri dira eta izenburuan, Koreiak maisuki itxi du zezenketen denboraldia. Plaza beteta arratsaldean Adame eta De Justorekin, zeinak bizkarrean atera baitziren, eta Moranteren tirakada ere azpimarragarria. Albiste gehiago, Maiak 30 segurtasun kamara berri iragarri ditu Iruñean, eta Siemens Gamesak ez ditu Nafarroan egingo dituen kaleratzeak zehaztu. Gara egunkarian, Juntsek ez du oraingoz Kataluniako gobernutik irten nahi eta ERZ-ek pultsua mantentzen du. Pere Aragonesi negoziazio espres bat egitea proposatu dio eta horren ondoren kontsulta bat egingo die bere oinarriei, exekutiboan jarraitzeari buruz. Argazkian, ertzainak taldeko kide batzuk ageri dira aurkezpen batean eta izenburuan, ertzainak bueltan da emozio kolektibo bat berpizteko. Berri gehiagotan, Bayern de Munichek 3 gailendu zioen Errealari Europako ametsa zapuztuz. Baita ere EAJak eta PSek nahikotasunaren eta asperduraren artean bi eztabaida energetikotan egon zen.
Eta laugarren arazoa Nord Streamean. Azkenik, Errusiak eta EBek elkarri leporatzen diote arazo horren erantzukizuna. Berria egunkarian, lehenengo argazki batean grafiko bat ageri da, euriborra eta estututa jartzen du. Azaltzen denez, hipoteka orain eguneratu behar duten herritarrek inoizko igoerarik handiena izango dute. Euriborrak 2,2 gora bukatuko du iraila. Mailarik handiena 2009tik. Argazki handi batean, Txampi, Josu Zabala eta Gari atzo Bilbon. Izenburuan azken kanta sorlekuan. Ertzainakek 2 kontzerturekin bukatuko du ibilbidea. Beken joko du abenduaren 16an eta agur definitiboa berriz taldea eratu zen hirian Gasteizen urtarriaren hasieran. Berri gehiagotan, Junts per Katek militantei esku utzi du Kataluniako gobernutik atera ala ez erabakitzea. Eulalia Reugnat kupeko bozeramailearen hitzak ere jarri dituzte. Estrategiarik onena da independentismoak agenda sozialaren aldeko apustua egitea. Eta Euskal Herria irratian. Memoria demokratikoaren legeak ez du Mikel Zabaltza aintzat hartzen. Geroa baik Espainiako Senatuan kritikatu du memoria demokratikoaren legeak ez dituela barne hartzen ez Mikel Zabaltza ez gerra zikinaren biktimak. Horretaz gain, Irujo kontseilariak adierazi du Siemens Gamesako azken lanpostua ere defendatzeko prest dagoela. Eta azkenik, kamera gehiago jarriko dituzte Iruñeko kaleetan. Eta gaurko eta biharko eguraldia. Eguraldiari dagokionez, hortziralean, euritan hasiko dugu eguna, zaparradekin jarraituko dugu, bereziki egunaren lehen zatian eta ipar partean, arratsaldeak aurrera egin ala, aterruneak luzeagoak izango dira eta arratsalde gau parterako atertzera egingo du. Goizaldean eta goizean goiz oraindik ipar-mendebaldeko haizeak gogor joko du. Kostaldean bereziki. Arratsaldean ahulduz joango da. Giro freskoak jarraipena izango du. Maximoak hala ere apur bat igo daitezke. Larun batean temperaturaren igoera eta urdingune zabalak izango ditugu izpide. Egun sentia freskoa izango da. Baina hego-mendebaldeko haizearen laguntzaz temperaturak gora egingo du eta 20 graduak erraz gaindituko dira. Goizaldean, barnealdean lainoa sor daiteke eta egunean zehar Kantauri isurialdean behe-hodei batzuk ager daitezke. Baina gainerakoan ostarte zabalak gailenduko dira. Eta igandean giro eguzkitsua nagusituko da. Udazkenekoa baino udaberri itxurako eguraldia izango dugu eta 28 gradu ingurukoa igoko da termometroa barnealdean. Kostaldean ordea apenas igoko diren eta 22-23 graduren bueltakoak izango dira. Haizea ahul ibiliko da, hegoaldekoa goizean eta iparraldekoa arratsaldean. Goi-hodeiek zerua tarteka lausotuko dute, baina oro har ez dute saiestuko eguraldia eguzkitsua izatea. Eta zuek bertso zaleak zarete, bertso gogotsu zaudete, irailaren 24an hasi zen bertso txapelketa nagusia, hain zuzen ere, eta, hasten da, ibilbide hori urtero bezala, eta urten gainera berezitasun handi batekin, zeren finala Iruñan izanen da, eta, gauza guzti horietaz solasteko gaurkoan Ander Perezekin gaude, bertso txapelketa nagusiko talde antolatzaileko kidea, eta hemen dugu gurekin Ander, arratsaldeon, mil esker. Arratsaldeon, zuei. Ander, lehenik eta behin, nik ezpaitut ezagutzen gehiegi bertso mundu hau. Nola funtzionatzen du pixket klasifikatoria honek, ligila honek? Euskal Herriko bertsolari txapelketa edo bertsolari txapelketa nagusia 4 urtean behin egiten den txapelketa bat da. Kasu honetan 5 urte izan dira urtebeteko atzerapenarekin datorrelako, pandemia dela eta bertan bera utzi behar izan zelako, eta biltzen ditu batetik herrialdeetako txapelketetan sailkatutako bertsolariak, alegia 4 urteetako ziklo hortan jokatzen doaz herrialdez herrialde bertsolari txapelketak, Nafarroan, Bizkaian, Gipuzkoan, Araban, Iparraldean, eta horietan badoaz sailkatzen bertsolariak Euskal Herriko txapelketarako, eta aldi berean sailkatzen dira ere aurreko bertsolari txapelketa nagusian, hau da duela 5 urteko txapelketan finalera iritsi zirenak ere badute eskubidea hurrengo txapelketan
parte hartzeko. Beraz, hoiekin guztiekin osatzen da, eta hori da, pasaden asteburuan, irailaren 24an, Getxon abiatu zen, eta 4 urtean behin jokatzen den Euskal Herriko txapelketaren osaketa, esan dezagun. Finalean zenbat bertsolari egoten dira? Finalera 8 iristen dira, 42 hasten dira hasieratik, edo 42 parte hartzaile ditu txapelketak, eta horietatik 8 dira finalera iristen direnak. Eta erranduzun bezala, ganden asteburuan hasi ziren, Arrasaten eta Getxon, okerezpanago, ze emaitzak, zer gertatu zen? Bueno, Getxon abiatu zen txapelketa, gu pozik gaude abiatu zelako, eta hori asko da, esan bezala atzerapenarekin zetorrelako, pandemia bat tarteko, garaiko gorretatik ere etorri gara, azkenean aurreko urteek ere kultura eta bertsolaritza ere kolpatu dutelako desente, eta beraz aurrelan asko egina zen, baina abiatzea falta zen, eta abiatzeak berak postasun hori eman digu, aldi berean oso pozik gaude harrerarekin, eta ikusi dugu bertsozalea gogoz ere ari zela, eta bi saioak lepo bete dira, eta jendeak parte hartu du, eta oso emaitza onak izan dira, eta holtza gaineko hori dagokionez esan dezagun, Getxon Alaia Martinek irabazi zuela saioa, eta beraz lortu du sailkatzea final aurrekotarako. Puntuazio aski onarekin gainera. Bai, 700 gora, orain ez dute puntuazio buruan, baina 700 gora punturekin, eta Arrasaten aldiz Joanes Ilarregik irabazi zuen saioa, eta beraz berak ere eskuratu txartel zuzena final aurrekotarako, eta oraindik beste hainbat saio falta dira, beraz oraindik itxoin beharko. Beraz, Nafarrak ere finalean egonen dire. Ez, final aurrekoetan. Momentu honetan, lehenbiziko fasea izan da hau, edo izaten ari da, 6 saio ditu lehenbiziko faseak, eta hortik sailkatzen dira final aurrekotara. Gero final aurrekoak 7 dira, 2 itzuli, eta hortik aterako dira finalistak. Beraz, oraindik finalistez hitz egiteko goiti etorri naiz, motibatu naiz Nafarrekin, baina oraindik ikusteko dago. Nafarrez ari ginera, aurten Silbeira ez da egongo. Ez, Silbeira txapelketarako sailkatua zen, baina arazo pertsonalak medio ezin izan zuen bere saiora bertaratu, eta beraz, kasu hortan txapelketak araudi bat du, eta edozein delarik ere huts egiten duenak ordezko batzuk izendututa daude, herrialdetako txapelketetan postua eskuratu duten neurrengoak, eta kasu honetan Xabati Jarregik ordezkatu zuen Xabier Silbeira, eta beraz aurrerantzean sailkatuz gero ere Xabati Jarregik segituko luke txapelketan. Xabier aurten beraz ez egongo, eta erraten zenuen egin diren saioietan, jendez lepo ez, harrera ona beraz, jendea gogotsu dago. Bai, esan bezala nabari zen ez, txapelketa nagusiak, Euskal Herriko txapelketak beti pizten du harreta berezia eta beti irakartzen du jende asko, baina kasu honetan gainera atzeratua zetorren, esan bezala 4 urteko zikloa 5tekoa bihurtu da, uste dut orokorrean ere jendeak baduela gogoa, pixkat pandemiatik atera eta olako ekimen handi eta pixkat jendeakin elkartzekoa eta olako ikuskizunetan parte hartzekoa, eta zentzu hortan harreta eta harrera ona izan du. Eta gero ezakit mailaz galdetu behar nizun, hori beti galdera zaila da, baina sentsazioa zuek maila ona ematen ari direla oraingoz bi saio hautan bertsolariak? Nintzak gero sartuko, baina Euskal Herriko txapelketa da, eta beraz, esan bezala, herrialde guztietan egindako txapelketetan sailkatutakoak horra doaz, duela 5 urteko finalistak ere bai, beraz uste dut, Euskal Herriko txapelketak berez baduela bai maila horren bermea, eta txapelketan zehar ikusiko dela iruditzen zait, oraindik ere goiz da, baina uste dut berez txapelketan nagusiak baduela berme hori. Akaso txapelketa honetan bertsolariek ez duten bertze plaza ukitu, bertze urte batzuetan bezala, pandemiarekin eta rodaje falta? Bai, hori izan zen justo txapelketa atzeratzearen arrazoi nagusia, ez? Agian egin genezake, modu aski arraroan, baina agian egin genezake, baina iruditzen zitzaigun ez zuela zentzurik txapelketak plaza geldirik zen bitartean, ez? Azken batean, guk ez dugu ulertzen txapelketa kontu isolatu baten gizan, baizik eta plaza horren ondorio nolabait, ez? Azkenean txapelketa goteko behar da bertso zirkuito bat, herriz-herrikakoa, plazaz-plazakoa, bertso afaritakoa, jaialditakoa, herriz-herri dagoen dinamika eta zirkuito bat, ez? Eta horrek egiten du posible gero txapelketa ere bai, ez? Beraz, txapelketa aurreko hori guztiak gabe antolatzea aski artifiziala egiten zitzaigun eta ez zuen zentzu handirik eta horregatik ez genuen egin. Egia da azken urtebetean asko berpiztu dela eta ikusten dugula martxan dela eta batez ere
azken uda hau izan da berriz ere, garai bateko kopuruetara eta zenbakitara itzultzeko garai bat, eta ikusi dugu berriz ere plaza martxan dela, eta horren ondorioz, iruditzen zaigu txapelketa momentu honean iristen dela, eta orain badaudela baldintzak egiteko. Beraz, agian azken urteetan ez, baina uste dut azken urtean berriz berreskuratu dela eta izan dutela bertsolariek plazatarako aukera. Eta hain zuzen ere, 2 plaza gehiago, asteburu honetan, ezta, Ander? Bai, asteburu honetan 2 saio izanen dira, Gotainen, Siberuan eta Gasteizen, Araban, larunbatean eta igandearekin, eta hor berriz ere txapelketaren sailkapen dinamikari dagokionez, txapeldunak edo saio horretako irabazleak zuzenen eskuratuko du final aurrekoetan sartzeko txartela, eta beste guztiek fase osoa itxoin arte bukatu beharko dute, itxoin beharko dute zeintzu diren pasatzen direnak jakiteko. Lehendabiziko biak pasatzen dire zuzenean final aurrekotara edo irabazlea? Saio bakoitzeko irabazlea. Saio bakoitzeko irabazlea, 6 kanporaketa dira lehenbiziko fasean, beraz 6 irabazle, eta horiek denak sailkatzen dira zuzenean final aurrekotara, eta haiekin batera beste 13 bertsolari gehiago, horiek ja kanporaketa guztiak hartuta sailkapenaren arabera. 13 puntuaziorik onenak, horiek dira beste 6ekin batera sailkatzen direnak final aurrekotara. Beraz, asteburu honetan 2 itzordoie gehiago, eta aitzinerago non gehiago izango ditugu itzordoa? Kanporaketak beste 2 gehiago ere izanen dira, heldu den asteburua da urriaren 8 eta 9 Donostin eta Lizarran, eta hor bukatuko litzateke kanporaketen fasea. Hortik aurrera pasako ginateke final aurrekoetara, eta final aurrekoetan 7 saio dira, 2 itzulitara, lehenbizikoan 4 eta bigarrenean 3. 7 saio horiek izanen dira Elizondon, Donibane Garazin, Amurrion, agian akatsen bat izango dute ordenean, baina Elizondo, Donibane Garazi, Amurrio, Durango, Bayona eta Bilbo, eta bat eman falta zait, esanen nuke, eta Irun, barkatu. Eta horiek lirateke 7 final aurrekoak, eta 2 itzuli horietatik puntuazio handina lortzen duten 7 bertsolariak sailkatuko dira finalean, 8. Maialen Lujambio, baita ja dagoeneko sailkatua dagoena finalerako azken txapelketako txapelduna delako. Zer ederra ez, Euskal Herria guztia ukitzen duen, ez? Zerbait ere, hor, mapa hartzen badugu, toki ezberdinetan, urtero ezberdinak izaten dire, ez? Hartzen diren tokiak, hiriburuak beti, hori bai? Hiriburuak beti ez beti ere, aurten egia da hiriburu denak, esanen nuke badaudela, baina ez da la izaten beti. Egia da txapelketak berez baduela izaera ibiltari hori, gure proiektuan ere lurraldetasunarena bada zehar lerro bat beti zaintzen duguna, eta aurten ere 7 lurraldetan izanen dira saioak, eta beraz polita da, baina aldi berean esaten dugu badela pixkat ere bertsolaritzaren mugimenduaren isla, ez? Ez da inoragoa zela artifizialki, baizik eta berezan badela bertsolaritza, ez? Badira bertso eskolak eta ematen da bertsolaritza irakaskuntzako ikastetxeetan, edo mugimendu hori existitzen da eta pixkat txapelketak egiten duena da hori nolabait ikusgarri egin eta horri denari forma bat eman, ez? Baina berez badago gure proiektuan Euskal Herri osoan errotuta egotearen kontu hori eta txapelketan ere hala izaten da. Eta lurraldeaz ari zarela, Ander, Araba ez dakiten, ere pertzepzioa den, aurten Araba indarra handiarekin dator, akaso bertze urteetan bezala, edo hori nire aurre iritzi bada? Ez dakit, herrialde bakoitzak esan bezala badu bere sailkatze irizpidea, ez duke ezberdinketarik eginen, esan nahi dut, txapelketak badugu aurre sailkatze fase bat, dela herrialdetako txapelketetan egiten dena, herrialdetako txapelketetak jokatzen dira, eta txapelketa horretan emaitzak eskuratzen dituztena dira Euskal Herrira pasatzen direnak, beraz, zentzu horretan ez nuke aldaketa zerarik egingo. Eta beraz, hortzen, klasifikatoria guzi hauek, ligila guzi hau, eta gero, final handia, aurten berezia, Ander, Iruñean izanen da, lehenengo aldiz? Bai, aurten Iruñean izanen da, Nafarroarenan, esan bezala, gure proiektuan beti dago, ez? Ibiltari izatearen oinarri hori, txapelketak berak esan bezala Euskal Herriko 7 lurraldetan hartuko du lur, eta izango dira saioak herrialde guztietan, eta beraz, finala ere, zentzu hortan antolatu dugu Iruñean, ez?
Donostin izan zen garai batean belodromoan urte askotan zehar, gero Barakaldoko Bekera pasa zen, eta 4 edizio egin dira jarraian. Eta bueno, ikusten genuen Iruñan bazela gaur egun azpiegitura bat hortarako egokia zena, ze azkenean erabakiak erabaki batez ere azpiegiturak mugatzen du, ze ez da erreza Euskal Herrian hainbeste jende jasoko duen azpiegitura estali bat izatea. Zenbat jende? 13.000 lagun sartuko dira eserita, eta beraz ez dago Euskal Herrian halako azpiegitura asko. Hori izan zen baldintzetako bat, Nafarroak momentu honetan bazuen azpiegitura hori, eta hori mahai gainean izan da, eta aldi berean gure izaera ibiltari eta Euskal Herri osoa barne biltzen duen oinarri hori izan da, ikusi genuen aukera ona zela, eta momentu ona zela Iruñera salto egiteko, eta naturaltasun horren baitan ulertzen dugu, gure proiektua Euskal Herri osoan ezartzen denean, Iruñean ere izaten alazela finala, eta aurten lehenbiziko aldiz hala izanen da. Lehenbiziko aldiz Iruñen, eta sarrera guztiak gainera ja akituak Ander, hala da? Bai, justo pasaren astean, aste honetan bukatu dira azkeneko sarrerak, ekainean jarri ziren salgai, eta genekien normalean hala izaten delako, bukatzen dira, eta ez genekien azten noiz, baina azkenean hala izan da, eta sarrera guztiak bukatu dira, eta 13.000 horiekin joango gara Nafarroarenara. Ikaragarria da, ez? Zuk erraten duzu urteroko kontua dela, ez da berezia izan aurtengoa hain agudo akitzea sarrerak. Ez, urtero, 4 urtean behin egiten da txapelketa, baina ja badira urte batzuk finaleko sarrerak agortzen direla, lehenago ala beranduago, eta beraz, zentzu hortan ez dakit handi ustea ematen du, baina ez da sorpresa izan bukatzea, ez genekien azin noiz bukatuko ziren, baina uste dugu aurten aurreratu garela, ekainean jarri ziren salgai, komunikatu dugu, jarriko zirela salgai eta bukatuko zirela ere bai, nolabait iradokiz, eta jendeak aukera izan du, eta azkenean bukatu dira sarrerak. Nolabait ere jendea berri txarrak kontzertuetara eta txapelketa nagusira mugitzen da horretarako euskal komunitatea. Bai, ez da gorazorik hortan, bai. Eta sarrera lortu duten 13.000 horiek konten egongo dire, eta ez dutenek lortu, jarraitu dezakete finala bertze moduren batean? Bai, beti izaten da aukera, azken detaileak fintzen ari gara, azkenean abenduaren 18an baita, beraz 3 hilabete falta dira, baina ETBek eskainiko du zuzenean finala egun osoz, eta interneten ere izanen dira aukera ezberdinak segitzeko. Eta azkeneko kontutxo pragmatiko horietako bat, baita ere jarraitu zuen salgai, bazkarien eta autobusen sarrerak, ezta? Hori da, azkenean, bentsatu behar da, egun osoko ekitaldia dela Euskal Herriko Bertsolari Txapelketako finala, beraz bazkaria ere barne biltzen du, eta egia da bazkaria ez dela berez ekitaldiari dagokion elementu bat, baina egia da jendeak bazkaldu beharra dula egun osoko ekitaldia delako, eta beraz ikusten genuen guri behintzat zegokigula abendua izan da jende horri estalpe bat ematea bazkalduz ezan, ez? Alde horretatik 2 aukera egongo dira, bata Sadar estadioa izango da, Nafarroarenaren aldamenean dagoena, eta hor eskainiko duguna da espazio bat, armaietan eta estalpean jendeak etxetik daraman janaria janalizateko, baina behintzat estalpe batean egon daitezen, eta bestalde Nafarroko Unibertsitate Publikoan, han bertan ere, kirol instalazioetan, horre emanen dugu menu bat, 24 euroan, catering enpresa baten bitartez, jendeak bazkaldu dezan. Eta hortarako sarrera dira, 2. hortarako sarrera dira salgai jarri ditugunak bertsosarrerak.eu atarian, bestea Sadarrekoa librea da, ez da ordaindu behar, baina 2. aukera hortarako menua bazkaltzeko bai daudela ja dagoeneko sarrera. Eta zenbat sarrera horretan menurako? Ez dakit esaten baina 2.000 bueltan edo izanen dira, baina ikusiko dugu pixka bat zeharrera duen eta horren arabera doituko dugu bai. Hoixen, eta bertzena Sadarren nahi jateko aukera. Beraz, dena antolatua, erran duzu, abenduaren 18an, igandea, leunbetea? Igandea tokatzen da. Hori gainera aldatu zen, ez? Edo beti izan? Euskal Herrikoa beti izan da igandetan, nik ezagutu dudanetik behintzat. Herrialdetako txapelketa gehienak bai izaten direla larunbatarekin, baina Euskal Herriko finala normalean igandearekin bai. Abenduaren 18a eta ordu arte, erran dugun bezala, saio pile bat, aipatu dituzun Euskal Herriko
herri eta lurralde ezberdinetan, eta hortzen informazio guztia bertzen ere bai webgunean, hemen ere ekarri dizkigu Anderrek liburuxka batzuk, ez dakit nonbaiten lortzen aldiren liburuxka hauek. Ari gara banatzen ikastetxetan, liburutegitan, kulturaretoetan, hainbat tokitan ari gara banatzen, eta bestela interneten ere bertsozale.eu atarian bada informazio guztia txukun eta jarraitzeko moduan. Hortzen Bertsozale elkarteak antolatzen duen kontu guzti hau, modu aski finean gainera eta bere emaitzak lortzen dituena, bertsolaritza ere beti egoteko euskal kulturaren punta horretan, gainera sumatzen da, adibidez hainitzen fijatzen, ez dakit ez, kartelen estetikan bertan, sumatzen da dela zerbait, nahi dut landua dagoena, finua, modernizatua, eta horrek ere azkenean eskatzen du behintzat gaur egungo parametroetara egokitzea, eta zuek egiten duzu hor zuen saiakera ere bai. Bai, beti esaten da bertsolaritzak jakin izan duela egokitzen edo transmititzen eta erreleboa ematen, eta alde hortatik saiatzen gara alik eta lan txukunena egiten, gero emaitzak emaitza, gure asmoa eta borondatea behintzat hor dago. Ander Perez, erraten genuen bezala, bertso txapelketa nagusiko talde antolatzaile horretan, seguro 1001 buru austerekin, mila esker denboratxo hau gurekin partekatzeagatik. Mila esker zuei. Ikus ditzagun Iruña herriko udaletako albisteak. Eta udaletan Iruñea, 1972ko Iruñeko topaketen kartelak azaroaren 27 arte egongo dira ikusgai Ziudadelako bolborategian. Jose Luis Alexenko diseinatzailearen lana diseinu grafikoko pieza hauek nazioarteko erakusketaren katalogoan jaso ziren, gaur egun liburu artearen harribitxia dena. Doako 16 ikastaro horrez gain eta 10 jarduera ireki. Iruñeko emakumeen etxearen proposamena lauhileko honetarako, gaurtik urriaren 10 arte luzatuko da izena emateko epea arratsaldeko ordutegian beti garatuko diren prestakuntza edukietan. Eta udaltzaingoa bere zaindariaren eguna ospatzen ari da. Zerbitzu bikainetako 18 domina, 39 zoriontze publiko eta 6 herritarren aintzatespenarekin. Azken urtean Iruñeko udaltzaingoak gaur egun 408 agente dituenak, 35.000 esku hartze inguru egin ditu. Enrique Maia alkateak Zaragozako udaltzainburua hartu du. Antonio Soriano omendu dute Iruñeko udaltzaingoaren zaindari San Miguel egunean. Eta xaloan parlamentuan ere egon gara ondare handiei jarritako zerga horren neurri horien inguruan parlamentariei galdezka. Momentuz bakarrik dakigu ministroak esan zuena, Montero ministroak esan zuena, eta berak aipatu zuen gobernuko teknikariak proposamena lantzen ari direla, eta ezer gehiago, badirudi abian jarriko dela, berak horrela esan zuelako behintzat, abian jarriko dela epe motz batean, suposatzen du datorren urteko hasieran, urtarrilean batean abian jarriko dela, baina ez gaude ziur. Bai berak aipatu zuen ere, aldi labur baterako zerga berezia izango zela. Momentuz besterik ez, guk hasieran oso ongi ikusten dugu, oso garai bereziak bizitzen ari gara, eta garai berezitan aplikatu behar dira neurri bereziak, beraz alde horretatik erabat ados gaude, halako neurri batekin, halako zerga berezi batekin. Kontuan hartu behar dugu, COVID-19 ateratzen ari ginenean, eztanda egin zuen Ukrainiako gerra, horri gehitu zitzaion
krisi energetikoa, honi inflazioa, beraz esan dudan bezala, bai, neurri bereziak behar ditugu, bai ala bai. Baina esan dudan bezala momentuz bakarrik dakigu hori, ez dakigu benetan gauzatuko den edo ez, eta gauzatzen bada nola izango den. Eta gero beste aldetik, bai, eta azpimarratu nahi dugu gero bairen aldetik, zerga berezi bat edo zerga berri bat ezartzen bada, kontuan hartu behar dela Nafarroako fiskalitatea. Hemen gure erkidego honetan badugun fiskalitate propioa, banku eta enpresa energetikoei buruz gertatutakoarekin berriro ez errepikatzeko. Ez erabiliz, kasu honetan trikimailu bat erabili da, ondarearen prestazio publiko bat figura erabiliz, eta hori kasu honetan saihestu beharko litzateke. Bai, zalantzabarik horrela izan behar du. Gizarte justiziaz ari gara, guk ulertzen dugu, gehien duenak gehiago ordaindu behar duela. Horrela datzan gizarte justiziaz gure iritziz eta horrela egin behar da. Lehenago aipatudan bezala une bereziak bizitzen ari gara eta denon artean esfortzuak banatu behar dugu eta kasu honetan aberatzenek aukera gehiago dute, baliabide gehiago dute beste baino eta horrela izan behar du. Horretan datza demokraziaren zutabe bat. Ongizate estatua mantendu ahal izateko denok egin behar dugu ekarpena, baina logikoa denez gehien dutenek gehiago jarri behar dute mahai gainean. Ongizatearen estatua mantentzeko derrigorrezkoa dira halako neurriak. Guk horretan sinisten dugu eta horrela egin behar da. Bestela kontrakoa, zer da kontrakoa? Neoliberalen teoria, ahalik eta gutxien ordaintzea eta horrek zer ekartzen du? Horrekin bukatzea. Beraz, bai, bestela nola mantenduko lirateke zerbitzu publikoak, nola mantenduko zen hezkuntza, nola mantenduko zen osasungintza, nola mantenduko ziren gizarte zerbitzuak. Beraz, bai, guk horretan sinisten dugu, gehien duenak gehiago ordaindu behar du, esan dudan bezala demokraziaren zutabe bat delako. Zuek uste alduzue, nik benetan zalantzak ditut. Ez dakit benetan horrela den, gustatuko litzaidake horrela izatea, baina ez dakit birak eta ezkertarra ematen ari den berez, edo bakarrik orain arte egindako inkestek emaitza txarrak edo gutxienez oso onak ez zietelako ematen. Konbentzimenduz, konbenientziaz, berez haiek erabakiak hartuta edo beste bultzatuta, nik behintzat zalantza asko ditut eta, esan dudan bezala gustatuko litzaidake, benetan biraketa hori gertatzea, baina konbentzimenduz. Ikasturte honen hasieran gaude, baina urtearen bukaeran, beraz orain sartzen gara berriro, eztabaidatuko ditugu berriro datorren urteko aurrekontuak, oso garrantzitsuak izango dira. Aipatu dudan bezala oso garai bereziak bizitzen ari garelako, eta aldi berean neurri fiskalak berriak ere, gure komunitatean sartzeko. Ikusi behar ditugu zein motakoak izango diren, zein motako aldaketak ezarriko diren. Toki guztietan hitz egiten ari dira, zergen jaitsiera inflazioari ez dakit egin batean borroka egiteko, inflazioaren kontra borroka egiteko, baina ikusi beharko dugu zein motako neurriak hartzen ditugun gure komunitate honetan.
Hauxen izan da dena gaurko zortziral honetan hemen, Xaloa Telebistan, magazinean, asteburu ona pasa, eta astelenean, Xintxo beti bezala hortzen pantailaren beste aldean. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.